Iruñeko alkateak Joseba Asironek salestarren proiektua moldatzeko eskatu dio Nafarroako gobernuari. Joan den hortziralean egindako agerraldian adierazi zuen, hiriaren etorkizuna interes ekonomikoen gainetik jarri behar dela eta plana zentzu gabekeria dela. 2011an piztu zen polemika salestarrek eta Nafarroako gobernuak sinatutako itunaren ondorioz. Kongregazio erlijioso horrek lanbide heziketako zentroa dauka Iruñeko erdiguneko Aralarkalean eta urte hartan ikastetxe berri bat eraikitzeko konpromiso hartu zuen Yolanda Bartzinaren gobernuak. Trukean Aralarkaleko Orubean hainbat etxebizitza eraikitzeko plana ondu zuten, 200 etxebizitza zehazki 18 solairu arteko 4 etxe horratz, hotel bat eta 3.000 metro kuadroko eraikin publiko bat eraikitzea baimendu zuten. Kolpetik aberasteko proiektuen kulturan txartatuta dago plana, Asironek salatu zuenez. Zentzugabekeria izugarria da Iruñeko alkatearen iritziz, kongregazio erlijioso baten eta etxegintza enpresen interes ekonomikoei erantzuten dielako. Gainera, agerraldian errandakoaren arabera, ez du bat egiten itun programatikoarekin eta Aitzineko erregimenaren aldeko alderdiek soilik babesten dute politikoki. Prozesua geldierazteko eta proiektua moldatzeko eskatu dio Iruñeko alkate Joseba Asironek Uxue Barkosen gobernuari. Azaldu zuenez, ez du Aitzineko agintariek utzitako karamelu pozoitua irentsi nahi. Zehazki salestarren udalez gaindiko plana atzera botatzea ez, horretan oinarritutako hirigintza plan berezia moldatzea proposatu du Iruñako udalak. Auziak eztabaida piztu du laukoaren barruan, izan ere proiektua Aitzinera eramateko erabaki hartu zuen Miguel Laparra lehendakariordeak abuztuaren hasieran. Laparraren eta Geroabaiko zenbait eledunen irudiko, ez dago bertze aukerarik udalez gaindiko plana atzera botatzeak kalte ordain handiak pagatzea ekarriko lukeelako. Geroabaiko baten bidez Iruñeko alkateari egotzi dio itxaropen falsuak biztea, prozesua ezin omen data gelditu edo moldatu. Gobernuak maniobratzeko aukera eskasa duela gaineratu du koalizioak. Haratako Asironek adierazi zuen proiektua moldatuko balitz, dagozkion diru sarrerak murrizteko prest egonen litzatekeela udala. Zabalguneko bizilagunei kasu emateko ere eskatu zuen hortziraleko agerraldian. UPNek berriz, plana eginen dela ziurta dezala exigitu dio Barkosi eta haren agerraldia eskatuko du parlamentuan.